ni benetan nere gorputzean eta hola bete-betean konturatu nintzen, ba plazara atera nintzanean. Ba 22 urterekin jende aurrean bertxotan iten hasi nintzanean eta konturatu nintzanean nigan neska bat ikusten zala. Bertxolari bat baino 11 aldiz lehenago. Bertxolarira iristeko neska deseraiki behar zala. Neska gaztea eta polita edo. Konturatzen nintzen, ez, ba, funtzionatzen zula nire fisikoak, nire ahotsak, ahots goxo bezala, nire begiek. Ez dakit, nik uste eta nintzala gai identifikatzeko hor zer gertatzen zen. Ta gero eredurik ez badukazu ere, eta referenterik ez badukazu ere, ba, uste duzu, ba, bueno, ba, gizonezkoen mundu batean nabil, baina futbolean eta palan nebilen bezala xe, ez? Hamabost bertsolari emakume elkarrezketatu ditut eta haien testigantzak bildu eta 22 mugatze mota sailkatu ditut, nolabait emakume sortzaileen mugimendu margina ba, estutzen dutenak edo dela egiten digutenak libreki ez sortzeko momentuan. Eta ba oso zabaldua da eta gainera denborarekin ez da hobetzen. Nik uste nun ez, ba, ez dakit nire Ibarzabal bat edo 10 urte gazteagoa dian horiek eta konturatzen zera ba, sufrimentu handia dagola, autoestima txikia, eta hau dana estrukturala dala. Kontrako estarretik osoik irakurri arte eta danen puzli batera ikusi arte, nik hau zasko enitxun ikusten. Eta pentsetan aban bai, ez? Txarna hori da, ez? Ordureko pentsetan aban kontzientzi feminista minimo bat banaukela, baina lan dabe, kruzatuzu, jo, baina nik egusten aban nire arazo personala zela, baina ez, ez que behitxu bat, bi, iru, pum, pam, pum, ah, klaro. Akordatzen naiz, 2007ko Gipuzkoako txapelketan finalerdietara iritsi nintzanean eta orduko txapeldun ordearen aurretik gelditu nintzan eta berrian atera zen titular bat eta titularra zen nire lehenengo plano bat, hola? Eta begien itsasoan igeri. Gaur egun berrian ez litzake alakorik egingo, baina garai hartan, ostras, ez, ba, berriro, nire begiak, eta jo, lehenengo galditu nahi zela, txapeldun ordearen aurretik. Horraz, mekanismo diferentik, emakume bako txakartzen zuzenak, ba, bal jaskerianak edo, baina usote uneko handi batek joten dugule beti, ez egit, diskrezioa, diskrezioa ditzen den nebulosa batera, eta diskrezio hori da, ni gamentzete oinarritzen da, kolorik desagertzi, edo ez, diskrezio da, kolore diskretuk, amen enfoketan den gauza bat, oza, hau ez igerti, hau ez igerti, oza, orduan ez da diskrezio neutro bat, da diskrezio bat, justo emakumean formak difuminauko itxuzena, eta ez duzunen lagako horretarako bideik ez gentian zurrumurrutan, ez bertzokidien bertzutan, edo... Nolabait gorputza ezabatu nahia edo neutralizatu nahia zure mezua eta zure inteligentzia kontuan hartu dadin. Bertxolari askok esaten dute beraien burua maskulinizatzen dutela edo behintzat feminitatea tapatu ez dadin hori izan baloratzen dana. Ikusten da dibidez txapelketako txapelketara apuntetan den personen egunekotan apuntetan dizen esketatik bat ez beste askoz urreinagoa heltzen dizela neskak nahiz eta kopuruz gitxia apuntetan dizen neska asko ez dizela, ba, puntetan ez badauki ez ziurtasune ondoengo da bela, duinengo da bela, eta ez da bela ridikula ondirik ingo. Mutil, beste askok, ez da bezentitzen presiño hori. Bertxolari gazte asko neskek eskenik ezakitu morea egiten, ez dauka graziarik. Osa, graziosoak dian ere bertxoskolako mutilak. Emakume modun soziale izau izen dan neska bat, zean heltzen da puntu hortara. Zeneltzen da puntu hortara, umetatik bagabiz mutilen bromei barre eitzen, eskina baten begire, eta gainera gu alegin dugazenin bromi eitzen, ikusi gunin ez da bela funtzionau edo begitxuzkuela, holan, ez da hori zure papela, hori papela da, klaseko mutil, graziosuana edo ez dakit. Osea, neske korokorren uste eta autozensura gehiago dakaula, batzuk izahara gatik, beti esaten dana, ez? Bezian liteke izahara, baina horokorren ezkuntza gatik eustet autozensura gehiago. Eta mutil batzuk pixka gehiagoiko alu ere, ba, kaltik ez. Badago adibidez ahots timbre jakin bat, lotzen dana, genero batekin, gizonezkoarekin, euskalduntasun jakin batekin eta geografia jakin batekin, hau azabaldu orduko grazia egiten duna,
tradizio batetik datorrelako eta oso ondo dekodetzen degulako. Moretsutat hartzen izenak dizela gizonak, eta emakumina dela beti hartzen dana edo deskafein hautzat, edo ez dana ulertzen, edo ez duguena berezko grazia. Euskal Ozerdan berezko grazia, ba, zerrendatute ikusiko gendun ezagarri dana dizela gizonen fizikoa, jahotzai, uliai, tripiai lotuteko berezko graziak. Egia da, ba, nire ahotsak, ez, nire bueno, fisikoak momentu hartan ere ausardiak edo lagundu izan zidala mundu hortan ibiltzen. Ez? Nik nire buruangan asko estimatzen nun balore bat umorea zen. Eta niri estimatzen zitzaidana ere hori zen, baina umore gordinegia batzuetan. Ez dago emakume izan da plazaratzeko bide erresik. Laza ez dalako neutroa eta desberdinkeria existitzen dalako. Orduan ikusteet, fan fatalarena izan dala estrategietako bat, eta dala hain zuzen jaso dugun heziketaren ondorio. Esango nuke gure belaunaldia dala batetik, esan zaigu berdintasunean berdinak gerala, eta orduan iruditzen zait desberdinkeria oso esplizitu bat detektatu ezkero, sentitzen degula trampa egin digutela. Nola, nola. Osa, ez, nolatan. Ez, ze timo da, hau. Eta aldi berean, oso belaunaldi seksualizatua izan dela gurea, eta gurearen ondorengo guztiak are gehiago. Ez? Eta orduan, adibidez, sexu askatasuna eta sexualak izatea, bizi izan degula, batetik ausartak edo bagina bezala, eta aldi berean gure burua oso gutxi zaindu degula. Alde horretatik gure burua zen edo gure desira eta gure plazera bera. Ez gerala konturatu edo berandu konturatu gerala, fan fataltasun hori gizonentzat egin azala. Eta ez guretzat. Modu horretan ateratzeak, bueno, laguntzen dizu ez plazaratzen itxura sumiso batekin. Eta irutzen zait hortik iesi hartu izan ditugula rol horiek batzuetan, ez? Ba, ez nahi izatea etengabe ba izan sumisoa, atsegina, txintxoa, batez ere bertxotan grazia egin behar duzu. Orduan bestela, ez? Eta etengabe zure itxurarekin sartzen badira, ligoteo kodigoan hasten badira zurekin, eske ez dauzkazu aukera asko. Eta orduan, nik uste hori izan dela, bilatu dugun estrategietako bat, ez? Nolabait, goiti begiratzea bezala, eta esatarena, bueno, ez daukazu zer eginik, ez? Eta horrek grazia egin izan dut, eta gizonei grazia handia egiten die, harrapakinaren eta iztariaren jokuak. Emon egurre honi gizon zarrai zuaz nahi dabena zeo zerrauki, ez? Eta hortik engogu barre, ez hain beste igual, aspiratu ni modu hortan, aspiratu bai, baina aukera bat emonez muna altzetako eta rebeletako eta aldarrikatzeko zu, ba, gizon, bere dietzeko kalbo edo potolo edo dana dalako, eta hori be, ez, puntu batetik aurrera ez duzu, bale, bale, ez, ze gainera, bat ez be, beti kokatzen zaitxuleko balantzian alde behar dinin, eta bal momentu baten zu nahi zuleko, tranquil berba edo tranquil kantau, berdin da, seksualidadei buruz gizon heldu horrekin. Eta oharkabea inertziak eramaten zaitu zenbaiten lekutara, eta gaztea, ez, eta neskazean garaian ausardi horrek eta lotxagabe izate horrek funtzionatzen dizu, baina gero dana kontran etortzen zaizu. Eta beharrituzu armak eta beharrituzu baliabideak horri aurre egiteko eta erakusteko egin dezun bide eta lek hartu dezun leku horrek, ez, merezi zaitula. Ba, bueno, prestego mizu egunero komentzitzeko zure buru merezizule. Merezizule egoti hor, hanki zartzi, erdipurdi eitxi egun baten, eta ez dela ezer pasetan, ez da zela horregatxik okerra ba, baina asko kostetan da, ze badakigu gutako asko, txarto itxeko, inora ez goizela. Hori kantatu baino behixilek egon, holakoak badauzkat buruan. Diskurs hori elikatu da, nire ustez, bastante mutil zirkulon partetik bebai, ez? Mutil asko ez dukiela plazaik eta neskak dukiela plaza asko, eta ja, ez, bera, ja, dalako esmerezimendua deitzen den mamu bat, asko ginen neskak, eixengu ginen neskak, bizkaixen, eta
nintzago beti gondi neskak referentetzat, eta da, de repente, pum, plazara pasau, eta ez, oso, za hor neskiza delako, ez daukezuleko bilbide bat amabi urtetatik zuaz betera beste neskazko keukidaren bardine, eta oin biztaratu zaren ez, eta oso, injustu, oso, epa injustu iruditza jate. Kompetentzia, nola sistemak berak eramaten gaitun emakumea gure artean lehiatzera. Gogoan daukat, behin, nola lehenengo aldiz, sentitu nun neska bat niri lekua kentzea zetorrela. Eta horre eukin nun bolara bat, ba, amenaza bat bezala bizinitun, aizpatasunetik bizi ordez. Eta gogorra da. Bertzoa ditzen kasun, emakume asko alkarrazko entitiai esker, berbalizau di, inbidia kasu egue bai. Alkarri esan dutzegu, jode, kizun txartu nahi, ezken bidi sentizot, zuri edo hau edo, ez? Hori kristona da, ze holan bakarrik alda desaktibo, ze bestelan beti gongo da, eta historikoki gondan modu, belaralde sinarteko olako txoke bat, olako tensiño bat, pentsauaz batek besti tapetan da bela. Belaralde batek besti, emakume batek besti, zarrak gazti, eta sistematikoki plazikin da bena, emakume zarrak, eldu hauak, edo kanporatu edo euren kabuz junbi dizela ulertarazi, etorteko beste neska gazte fresko bat, ordezkatuko da bena etorkizunin beste neska gazte fresko batek, eta pasoko da, emin hartetxek esate baina, eguraldi emakumearen sindroma, ez? Garretzen da bela gizon zar kanosuk hor, eta hilero da beste emakume argal eta gazte bat. Orduan, pasetan dalako sentitzeko gupe bai hori aldala pasau. Datozen bertsolari emakumezko hoiekin gauzako konpartitzen hasten naizen momentua, irikitzen hasten naizen momentua uste dut dala, ez? Iruzet oso itxia egon ezela, nire baitan oharkabean. Eta datozen hoiek, ez? Beti esaten dut nire pila bat erakutsi dut, laguk behar bada bidea irikiko genuen, nik edo ez edukatzen, ez da? Baina begiak iriki eta guk identifikatzen ez genituen gauza asko edo identifikatu arren izendatzen ez genekin gauza asko, ez, ba, beraiek esan digute, ez, ba, hau da gertatzen zaizuna, ez, edo hemendik zatoz eta ez altzea izu irutzen. Oin igual nik sumatzo txapelketako gaixetan aldaketarako alegin bat gehartzailean partitik eta hola, baina oin arte nik universaltzat neukezan urte osun begiratzen ez da zen egunkariko papelak eta da kirolen atala, orduan txapelketan kirolen atala errepasetot sentitzotelako universala dala, ez da gizegatxik, zeratxik, ba, bakitelako nire alboko gizonak jakin ingo da bela, zinek irabazia da benitaliako jiru. Perre txikoi buruzko gauzak, oso puntu erantzunek, ezke danetik ipini izkue, eiztarixek, futbola, pelota partidu, atzalde hortan jokatzen dagoena bi gizonek, ez? Nahi barik asimilauzuz universaltzat, zeratxik, ba, beti egon dizelako plazan, da gizonek beti jakin da belako hortaz, orduan, gizon gai jartzai, gizonei ipinitzie, gizonei usta jako esan gaixek. Guzartu gaurra, eta claro, ba, ikesin bihot, eta ikesitzen eman, eta nik uste neskan pilo batek ikesten genule, eta ikestu gule, txapelketa joan hortik. Ze hori betikoa da, bai, gizonezkoen gaiak universalak dira, bai, gizarteko gaiak dira, denonak dira, eta gureak emakumeen gaiak. Eta hori, guen dikan, etiketa hori, eta guen dikan, itzal hori, hor daukagu, gainean daukagu.